balio du. Milak egiten duten apurbanak, batek egiten duen mila baino. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespan nire nahi ala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean, egin ginen bizitzaren jabe. Asko dara guz normalkuntza batzordean eta ardurak hartuta, baina bai ikusi izan dugu gabezi bat, edo sentiu izan dugu gabezi bat, normalkuntzan lanean egon garela ikastetxeetan eta mintegi desberdinetan, baina gero bideratzeko, saretuteko, beste modu batetik lan egiteko, aldarrikapena egiteko, ze gaur egun ondino be aldarrikapena egin behar da, euskararen aldarrikapena. Behar dugu lanbide heziketa euskalduntzea. Txirrindu lanbidean orain dela urte bi sortu genuen ekimena da, eta bertan txirrinduz egiten dugu bidaia. Lehenengo ikasturtean Iurreta Bizkaian, EASO Politeknikoa Donostin eta Elizondoko lanbide heziketa Nafarroan bizitatu gendu zen, eta bazen Nafarroan amaitu genduen EHZ jaialdian. Akabukera primerakoa izan zen. Aurten aldatu dugu zentroak, zelanez, eta bizitatu dugu Mendizabala Gasteizen, Donapea Iruñan, eta Tolosaldea Tolosan. Beste modu bat gureagoa, agian informalagoa, baina oso aberatsa dana, eta urte bi hauetan konturatu izan gara oso aberatsa dela, jasotzen ditugu besteen esperientziak, jasotzen dugu zentru desberdinetan dauzen arazoak, asko dekoguz antzekoak, eta gure artean indartu egiten gara. Euskara normalkuntza teknikariok eta euskararekiko ardura berezia daukagun irakasleok elkartuten gara, eta helburua zera da, euskarari bultzada berezi bat ematea, ez? Kurtso amaieran planteatu gendun, kurtsoari bebai amaiera ezberdin bat emateko, bebai patxada sartzeko hausnarketa prozesu hau, eta bebai txirrindua sartu gendun, txirrindua dalako bebai bideiatzeko beste era bat, astiro egiten dena, hausnartzeko aukera zabaltzen dauena, eta ia esan gure arteko harremanak ere bai beste era batera bizitzeko parada ematen dozkuna. Gu Gasteizko Zibazjardineko irakasle gara lanbide heziketan, eta Araban dagoen gaur egun, orokorrean euskaran dagoen egoerak eskatzen gaitu. Eta hezkuntzan eta lanbide heziketan badago gabezi handia, eta D ereduan ziklo gutxi daude, eta uste dugu hori bultzatu behar dela. Orduan, hori izan da gure arrazoi nagusia hona etortzeko eta hori aldarrikatzeko. Datozen ikasleak euskalduna dira, eredutan ikasi dut. Orduan, zergatik mozten dugu euskaldunizazio hori eta paseatz batean, zergatik lanbide heziketan. Gu txurdinagatik gatoz, igez beba etorri ginen 3-4 lagun lankide, eta uste dugu garrantzitsu dela gure zentruntzako hemen egotie, parte hartzie, eta daia hurrengo urtietan jente giza banimeten badan, eta zentro moduen beste zentro batzukaz, bai gore ingurukuek edo beste ikastetxetako jentigaz, sare bat sortzeko eta edoze gauzetarako, gu hemen egongo gara. Dugu zer beharrezkoa dana, euskara indartu, eta gu elkarrekin adostu zelan aldugun bultzatu eta aldarrikatu euskararen egoera. Egitu zaigu ikusteko Euskal Herriko errealitate ezberdinak, lanbide heziketa ezberdinetan dauden errealitate ezberdinak, eta da erabate baita zuekin harremana mantentzeko eta denon artean gauza politikin alizateko euskara nahi. Zeldeire eta bizok ez gatoz txirrindugaz, furgonetan gatoz, abitua jamintoa eta gauzak antolatzen, eta atzeko kudeaketa egiten bizkatxo bat, ez da? Kanariarekin edo norbaitek behar izan edo zer behar badu, hor, hemen gaude. Eta nire parte, San Luisetik gatoz, edo nator,
eta da hau da lehenengo aldia etortzen garenak eta ekintza honetan parte hartzen duguna, eta esperientzia itxelea iruditzen zait. Gainera hori, ikasturte osoan zehar ematen dugu euskara bultzatzen eta gure ikastetxetan euskara edo euskal kulturarekin zerikusia duten ekintzak egiten, eta hau da borobiltzeko primerako esperientzia. Nortasuna eta izaera gorde gabe, kaleetan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi. Era hain formal baten elkartu ganez, hemendik gauza oso ekimen oso bereziak ateratzen dira, hain formalak ez direnak eta hain estrukturatuak ez direnak. Egia da, Iratxe, oso ideia politak atera dira. Bai. Jende jatorra, saretzeaz, beste eskola batzuen egoera ezagutzea, beraiek nola gitu duten lan hau, eta oso ideia polita, eta horren urtean. Bai, urrengo urtean apuntatuko gara. Bai. Aupa. Desberdinek izan da, ikastetxe desberdinekin, agian ikusten ez dugun zerbait atara dezakegu, danok. Bai guk eta bai beste edozein ikastetxek. Aberasgarria da. Azkenean arazoak bardinak izaten dira txirrinduan, bate pintxe guiten da, besteak balaztan deko ez dakiz zer, da danon ezagutzen artean, arazo horrek aurrera hit. Ataten dugu zer, igual normalkuntzan behan txeko zozer pasetan dela konturatu gara, urte bi honetan. Igual bakotxak bere arazoa dekoz, baina igual albokoan arazoa bardinak dire, bai. Eta, danon artean erlazio barri horrek egiten, konturatu gara, igual danon artean lagundu elgarela eta mundu honetan, normalkuntzan munduan dauzen arazoak bai, danon artean erantzuna, jakola hobeto igual bakotxa bere aldetik emon baino. Euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi. Euskaraz bizi nahi duko izen gozi. Esperientzia zuek etorri zeretela bizikletekin eta ze iruditu jata. Pentsatzen dut, piztu dala pixkat hemen gauden irakaslietan behintzat euskeragatik zerbait itxeko desiua. Benetan hori sentitzu dut. Oso ondo pasatu dugu, kirola egin dugu, Euskal Herriko leku berriak ezagutu duguz, eta jende berria ezagutu dugu bai, eta zentru berriak, zentruetan zelan dagozen, eta oso interesgarria izan da. Ekimen hau, zuek etortze honek, piztu gaitu pixkoat, eta hori ezin dugu galtzen utzi. Atera hainbat ideia, ideien artean nola sareak sortu, ikasle aldetik, irakasle aldetik, denak nahaziz. Baita ebaluazio irizpideak, dena lotu da, dena ukitu dugu, eta hartutako lekukotzari aurrera emarko dugu. Zozingo, ez da nahi? Ja, bigarren urtea da hemen gauzena, eta egia izan da, alba da, urtero etorriko gara. Oraingo txirringa buelta, euskera bultzatzeko, balio erantzia delako euskal enpresarentzat. Gora, Lanbide Heziketa euskeraz! Euskiak urtzen du goian, gailurretako elurra, uarkada jauzten ibarrera, geldi gaitza den oldarra. Gure
baitan datza eguzkia, iluna eta izotza, urratu dezaken argia, urtuko duen bihotza. Bihotza bezain bero zabalik, besoak eta eskuak, gorririk ikus dezagun egia, argiz beterik burua.